han comentado tus médicos, han recomendado tratamiento de la hepatitis C, ya he visto los análisis, no hay ningún problema en cuanto a análisis de tratos de hepatitis, es más, te recomiendo que te trates porque la hepatitis. Honela funtzionatzen du Langraizen instalatu den telekontsulta sistema. Honaino heltzen dira espezialista baten arreta behar duten gaixoak. Aurretik lehen arreta jaso dute kartzelan bertan. Hemen Iñaki esan zioten adibidez ze motatako hepatitisa zuela. Orain arte gertatzen ezen bezala, hemendik aurrera medikuek eta erizaintzako langileek osabideren bidez eskuratuko dituzte pazienten historia klinikoak. Horrela, pazienteek telekonsultak egin ahal izango dituzte espezialistekin, espetxeetatik ospitaletarako desplazamenduak saihestuz.